Argiaren podcastak. BTN, berezkoa eta naturala bideo podcasta, kultur munduko jendea eta aktualitateko gai randomak. Aner Euskitze, Oiana Arana eta Ize Aranak aurkeztuta, BTN, bi astelenean behin argia.eusen eta plataforma guztietan. Menda Bikoitza, Garbine Larrearen podcasta. Kaixo, ongi etorri Menda Bikoitza podcastera, 8. saioa dugu gaurko hau, eta gaur ere, gaiz beterik gatoz. Landaren sentimenduen inguruan ariko gara lehendabizi, bai, ongi diot, landarek ere sentimenduak dituzte, lehen esaten nuen landarek sentimenduak dituzten nonbait, eta orain nonbait hori gabe, gaur azalduko dugu zergatik, eta nolatan sentimenduak dituzten. Gaurko sendabelarra plantaina izango da, orain udaberri usainean gaudela, baina oraindik neguan ikusten dugu hainbat landare ze indarrean datozen, hau urte osoan eskura daukagun landarea da, baina bereziki orain momentu ona genuke biltzen hasteko. Mugikorreko aplikazioek sendabelarrak ezagutzeko eta identifikatzeko aplikazio hauek sortzen dizkiguten arazoen inguruan ere arituko gara. Aplikazio hauen inguruan ze iritzi dudan emango dut, eta ze aplikazio bai ez, hori ere gai garrantzitsua dela iruditzen zait. Eta bukaeran gomendio proposamen edo aholku bat gaurkoan izango dugu estarria zaintzeko sendabelar nahasketa bat nola egin, estarria, ahotskordak, horren inguruan arituko gara. Gara diot, ni bakarrik ez, bi garelako saio honetan, kaixo Eneritz. Kaixo Garbine, gaur aurkezpena nik egitea pentsatzen inan, hemen Garbine Larrea. Bai, gaur. Ahots nagusia. Ahots nagusia, etxakin japa. Podcasteko ahots nagusia. Bai, eta netzar zailuz teknikari lanetan, baina bere mikroarekin, sintoniari buruz ez dinau hitz egin ala, orain arte? Etzakinat orain arte aipatu izan dugun gure sintonia, Menda Bikoitzaren sintonia, Janire Arantzaberen esanezin proiektuko abesti badela, eta hemendik, eskerrak eta musu bat, Janireri. Gorantzia berai, inork entzuten ez gaituenean. Fondotik entzuten ari garen hau. Hori da, bideoklipa bea ere oso polita, dotorea. Nik aseratek sentitu nian honek izan behar zuela kantu honek, esan ezin gustoko dinat oso, baina kantua bereziki eta gure podcasteko sintonia izan behar zuela, berari eskerrik asko hemendik, inongo trabarik etzigulako ipini. Eta bestetik baita Azkoitiko rotaldeko kidei ere, aurrera gora biltzen ditugun abestiak fondoko musika deitzen diogun hori, Azkoitiko rotaldearen musika delako, eta hori galdetu Azkopeitiako batzuk Azkopeitia. Zehatzago izan da. Azkoitia esan dinat, baina agian... Inor mindu gabe, ro musika taldearen bi kantu erabiltzen ditugu, hain zuzen Aierkunte eta Jaitera kantuak erabiltzen ditugu. Neritziri, esan ezkero landarek ere sentimendua dituzte, zein edo zer etortzen zain burura? Niri jende askori bezala pentsatzen dina, Goenkaleko Maria Luisa, landarei hitz egiteko joera zinan, edo horrela agertze unan Goenkalen, eta horrekin lotzen dinat, ez? Ea entzuten zuten, zerbait lortzen ote zuen landarei hitz egin da. Bai, eta zer iruditzen zain, disparatea handia, o horrek benetakotik zerbait baduela? Nik etzakinat nahi dudan pentsatu baduela, baina nahi dinat sinistu, baietz, zemat eta gauza politagoak esan, energia hobea jaso, energia kontu bat baunan bezala, ez horren beste ulertzen dutenik edo, ez? Ados. Transmititzen zaiela nola baiteko... Bai, maitasun bat. Bai.
energia on bat, edo, azteko, energia txarra dagoen lekuan ez direla berdin azten. Hausartuko nindunan esatera. Bale. Bueno, begira, hemen esparruola zehazgabe hauetatik aterata, gauza zehatzagotara joako dinau, hemen psikologo experimental bat hasiunan, psikofizikaren aitzindari bat, Gustav Fechner, hau ikertzen, hain zuzen, 1848an, lehen aldiz. Orduan, hau ezten berria, azkunde osasungarria izan dezaten, ikusten duen gizakiek, hau da, landare horren zaintzaileak ze arreta, ze jarrera eta ze afektu ipintzen dio landareari, azkundea sustatu ote daiteken edo ez. Hori izan den hipotesia eta ikerketaren abia puntua. 1900 urtean Jagadish Chandra Bose fisikari eta botanikaria izan unan landare eta landaren ikerketan uin elektromagnetikoak lehenengo aldiz erabili zituena, eta hainbat gailu garatu zituena, eta ikusten duen landare batek bizitza amaiera iristen denean, hau da hiltzen denean landarea, espasmo elektrikoak sortzen dituela. Orduan hori izan unan erantzun biokimiko hutsa ote da, edo zerrai da gertatzen, ez? Bueno, uka ezina du ingurumenarekin erreakzionatzen dutela, hau da argiaren gana joaten direla, argi espektrora joaten direla, horrelako gauzak orain arte nahiko argiak evidenteak ditu, ez? Fotoiekiko sentikorrak direla eta bar. Baina orain arutzago guaztin eta arutzago joaten ari duen bide hau, ez? Eta hau albiste hartu dinat Kristina Eneako ingurumen albisteetatik, beraiek albiste hauek hartzen dinate, eta nunbait landarek sentimendua dituztela esaten dute. Eta hau, sentimendu hitza erabiltzea beste maila badun, ez? Hain zuzen, guk buruan daukagulako, landareak vegetal hitzak eta egoera vegetatiboak adierazten duen hori, ez? Ez dela inola ere bizidunon, nerviosistema bat dugun non jokamolde, hau hain zuzen animali eta guri gizakioi, hankabiko animali honi egozten zaiguna. Baina, ikerketetan sakonduala, gauza, zaila, onartzen zailagoak, ari ditun agertzen. Ikusten den, zaporearen antzeko zerbait badutela, hau da, lurraren mineral eta, osagarriak detektatzeko gai direla, kea nabarmentzeko gai direla, entzumena badutela, badituztela bereien artean jerarkiak, batzutan landare handiek sakrifizio egiten dutela txikiei emateko, beraien jatekoa, hau bereziki zuhaitzetan ikusten da, eta gero beraien arteko parienteak edo familia arteko harremana ezagutzeko gai direla onjoen bitartez. Hau da, sustraietan dituzten mikrorriza bitartez, informazio transmisio bat egiten dela, belaunaldi batetik bestera. Landare belaunaldi batek beste belaunaldi bati informazioa eman aldiola. Hemen, 3. saioan aipatu ninan Florentziako Unibertsitateko irakasle bat, Stefano Mancuso, bera du neurobiologia vegetala terminoalen aldiz erabili duena, naizta esageratua dirudien, ez? Landarek ez dutelako nervio sistemarik. Hala ere, ikerketetan, laborategian ikusten duen, arazoak konpontzeko gai direla, memoria izateko gai direla, azken 2 hilabeteko epean gertatu diren gaien memoria izateko gai direla, komunikazio gaitasuna dutela eta bizitza sozial bat eraikitzeko gai direla. Guk nola ez ditugun mugitzen ikusten, iruditzen zaigun ezaugarri horiek zinezkoak direla. Baina ikusten baldin badun arazoak konpontzeko gaitasuna, memoria gaitasuna, komunikazio gaitasuna eta bizitza sozial bat izateko abildadea, hori gizake batzui falta zaigun zerbait dun. Hori esan behar ninan. Naizta burmuina badugun, ez? Teoria meintzat. Eta landareak hori diteko gai direla ikusten din berak. Orduan, hemen zer gertatzen zaigun, berak aipatzen din, burmuinik ez badute nolatan, ez? Orduan, planteamendu aldatu behar izan din. Da esaten din, hauek badute burmuina, baina dena dute burmuin. Hau da, burmuina hau oso edatua daukate, osto, txorten, lore denean, ez? Orduan,
Guretzat estado edo egoera vegetatiboa, hau da, alegia ez komunikatiboa eta sentiberatasunik gabekoa izatea, ez dela landareen ezaugarria, ez hori aldatu behar dugula, eta berak Mankusok esan adun, landareak badirela animaliak baino askoz ere sentiberagoak. Eta sozialak eta komunikatiboak direla. Hain zuzen, produktu kimikoen bidez egiten dutela, ez? Garatza dituzten produktu kimikoen bidez, adibidez, beraien depredatzaile bat baldin badator, depredatzaile hori uxatzeko gai ditun, eta lehen esan dugun insektu polinizatzaile hauek, hoiekiko harremana eraldatzeko gai ere baditun. Niretzat bitxiena izan duen hemen, ikerketan, bere landaren entzumenan inguruko gai bat, eta duen landare hauek 200 eta 300 hertziotako soinuekiko ze sentiberak diren. Eta hori den nunbait, urak errekasto batean doanean egiten duen soinua. Soinu hori jartzen zaienean sustraiak aruntz joaten ditun, espero dutelakor ura egotea, ez? Orduan, niretzat txundigarria dun, hau 2008ko ikerketa dun, Stefano Mankusorena, The Incredible Journey of Plants, landaren bidaia, sinistezina. Eta, ondorioa dun, izaki sentiberak direla, emozioak sentitzeko gai direla, eta, esango niken, eta hola azpimarratzen din albiste honek, hau albiste txar bat dela veganoentzat. Arrazoietikoengatik, animalien sentibera eta asunagatik ez badute aragirik jaten, landarea jateari ere ukoin beharko lieketelako. Menda bikoitza, Garbiñelarrearen podcasta. Plantainaren inguruan hitz egingo dugu gaur, urte osoan dugu eskura sendabelarra gure artean, eta, asko hitz egin dezakegu plantainari buruz. Bi mota ezagutzen ditugu, naizta familia botaniko honetan askoz gehiago badiren, plantago lanceolata edo plantaina arra, plantaina luzea askorentzat, edo plantaina emea, plantago maior, osto borobilekoa. Bortxain belarra, bost zainetako belarra, zaintiratu belarra, zain belarra, izen ezberdin asko, lekuan dituenak. Hemen ikusten dugu landare oso emankorra dela eta esparru ezberdinetan lan egin dezakegula berarekin. Mineral ugari ditu, muzilagoak, pektinak, taninoak, ikusten da landare antiinflamatorioa dela, orbaintzailea, antihistaminikoa ere bai, astringentea. Gizakiak hau aspaldidanik erabili izan du, eta erabilera batzuk benetan deigarriak ere baditu, ez? Lehortu, garai honetan moztu, lehortu, txikitu, eta digestio aparatuko gastretisak, ultzerak, tratatzeko erabiltzen da, eta ikusten da, ondesten harritagarria, digestio aparatuko gaitzau, ez? Baina nervio sistematik datorkigun gaitzau tratatzeko erabiltzen ari direla azken urteetan. Orduan, niretzat interesgarria da, antura gastroduodenalak tratatzeko ere egokia dela ikustea, kanpo erabileran azaleko anturak, gorrituak, herpesak, ikusten da, erretasuna sortzen duten egoera guztiak, erredurak, noski, ziztadak tratatzeko erabili izan dugula. Nik jendeari esan ohi diot, hau plastikoa gizakiak asmatu aurretik gure lehenengo tirita izan zela. Plantaina belar arra, esku artean bigundu, beratu, eta horrekin lotu egin izan ditugula zauriak. Mendian zabiltzatela gertatzen bazaizue, ziztada bat edo urratu bat edo zauri bat, inongo arazori gabe lotu dezakezue landara honekin. Plantaina emea gutxiago ikertu izan da, baina ikusten da arrak dituen osagai eta gaitasunak badituela, baina hori ez gain kolina, kumarinak, laktonak, azido fenolikoa, askoz gauza gehiago dituela, uzkurdurak baretzeko gai dela eta immunitatea indartzeko ere bai. Niri bereziki deigarria egiten zait, Euskal Herri mendebaldean, oraindik bizirik dirauen tratamendu bat, zaintiratu edo bihurdurak osatzeko egiten den tratamendu bat, hau neritz nahiko niken noiz gure gana ekartzea eta benetan jasotzea, honako lan hau.
hau egiten duen pertsona bat. Bai, elkarrezketatzea. Erritualetik asko duelako, emakumeek egindakoa da, eta giltzaduretan masajea eman ondoren plantaina ostoekin lotu eta errezo kristaua egiten duen. Hau Bizkaian ibiltzen naizenean hitzaldietan da beti galdetzen dinat, ez? Norbaitek hau ezagutzen aldu ikusteagatik zenbateraino bizirik dagoen eta oraindik ikusten dinat zorionez baietz, Hau Gorka Menendez Basetak Arratian bildutako bere Gorbeialdeko sendabelarrak liburuan Arratian bildutako lekukotzetan oso ondo dokumentatu zinan. Orduan egiten den errezoaren hainbat aldaera jaso dizkin baita ere. Netzat, izugarria beratxa dun bai alderdi honetan, baina baita ere, adibidez xarabe bat egiteko, bera utxik infusiotan hartzeko, eta gero, aurrerago, uda hurbiltzen zaigunean erabiliko dugun ukendu hori, zazpibelar ukendu egiteko, netzat, ezinbesteko landarea dun. Gorritasunak, kanturak, kataplasmatan ere erabilizan dun. Sasoi honetan bildu ezazue, oraindik loratzeke dagoelako, behin loratzen denean ostoaren indarra uldingo zaio, eta berdin dio arra zein emea bildu, hau da plantago lanzeolata edo plantago maior bildu, are gehiago nahi baduzue hartu ditzatzue banaka, ikusteagatik, behatzeagatik zeuen korputzean zer egiten duen, batek eta besteak, baina betekada baten ondoren ere, guk naizta beti pentsatu izan dugun kamamila eta olakoak direla, egokiak, hau bada, liserik eta aparatuari asko lagunduko dion landare bat. Eta hemendik mezua, zaintiratuentzako erremedio hori egiten duen norbait baduzue inguruan, zeue bazarete, ezagutzen baduzue, idatzi. Egongo da entzuleren bat, Bizkaia aldean ziurrenik, hau bizi duena, etxean ezagutu duena, eta ez genuke nahi transmisio hori eteterik. Orduan, badugu helbide bat, eta bertara idatzi. Hori da, Mendabikoitza, abildua, argia.eusera idatzi, eta jarri gurekin kontaktuan. Urrengo gaia aplikazioan dugu. Sendabelarrak identifikatzeko aplikazioak zein diren, ez? Eta galdera hau askotan gertatzen zait, hitzaldietan, eta, sare sozialetan ere galdetu izan didate, ez? Zuk ze aplikazio daukazu telefonoan. Orduan, nik esan ohi diet aplikazioak baino aplikazioek sortutako arazoak dauzkadala. Eta ez niriak, baizik zuenak. Nik izan nuen aplikazio bat, aspaldi, aplikazioen lilura hortan jausi nintzelako, ez? Eta, Plantnet izan zen nire aplikazioa, baina berehala konturatu nintzen etzidala balio. Kendu egin behar nuela, eta ez nuela hortan oinarritu behar. Garaitsu hartan ezagutu nuen gaur egun lagundudan pertsona bat, Alfonso Manso, bera botanika katedraduna da, eta berak aholkulari lanak egin izan ditu hainbat aplikaziorentzat, datu baseak sortzerakoan eta bar. Eta, berari galdetu nion, ea beak zein aplikazio zuen, ez? Iruditzen zitzaidalako, berak zuen aplikazioa izango zela onena, olako aditua izan da, eta berak alako jakintza izan da, ez? Nik ere aplikazio hori eduki beharko nukela, eta ez Plantnet. Eta oso serio begiratu zidan, desan zidan Garbine, ez zu aplikazio horik eduki mesedez, zeu aplika zaitez, esan zidan. Orduan, zeu aplika zaitez zer da? Beti egin izan dugun hori, ez? Hau da, landare bat ezagutzen ez dugunean, landarearen zatietan behaketa egiten dugu, ostoan, txortenean, lorean, eta hori botanika liburuekin egiten dugun lana da. Hau da, botanika liburuak hartu izan ditugu, edo sendabelarren liburuak ere deskribapen botanikoaren atala, eta konparatu egin izan dugu, ez? Eta hor terminologia bat eduki dugu, nolako ostoa eta nolako kolorea ezaugarri horiek ezagutzeko. Esaten zian batetik abildade horiek, gaitasun horiek denak galdu egingo ditugula, eta mesedez hainbat eta hainbat zeregin, ez? Delegatzen joan garela, telefonoak esate digu gaur egun bidea nondik hartu, zenba gauza, ez? Gure arteko komunikazioa ere badirudi telefono bidez eraginkorragoa dela, hilekoaren datuak ere telefonora apuntatu behar dira, zenbat gauza utzi diogu telefonoari, ez? Erosketak telefono ziten dira, orduan, ze gertatzen zaigu aplikazioekin. Nik aipatuko ditut batzuk, baina aplikazioekin gertatzen dena da
hauek datu baseetan oinarrituta daudela, irudietan, eta hor errore margina dagoela. Eta errore margina askotan ez dela margen txiki bat. Berezeki adibide bat jarriko du landare lore horietan. Lore horiak dira arazo asko ematen dituztenak, batzuk oso antzekoak direlako eta argazkia nolakoa den ez dagoelako jakiterik. Orduan, argazki hortan bakarrik oinarrituta landare horren txortena, ostoa, lekua, ikusi gabe ez dago jakiterik zein den. Eta aplikazioak ez du zalantza margin handirik uzten, edo uzten beak ematen dizun ziurtasuna batzutan esaten dizu, 98% ziurtasuna. Eta zuretzat hori 100%koa da, baina ez da ala, batzutan 102 hortan zaude, eta, hankasartzea dago. Zein da arazoa hemen? Zuk landare hori kuriositate hutsez, ez? Aurreko saioan aipatu genuen lipubelarra adibidez. Nik ez dakit lipubelarra nolakoa den. Nire aplikazioak esango dit. Bai, baina zuk lipubelarra ikusteko nahi duzu. Garbi utzi nuelako, etzela horrekin erabilera terapeutikorik egin behar. Baina nik nahi baldin badut adibidez, infusiotarako erabili landare bat, eta akatsa gertatzen bada identifikazioan, akats hori askotan larria da. Eta urtero daude intoxikazioak, adibide konkretua da, azenario basatia erabili ordez, eta azenario basatiaren lora, infusioa erabili izan da digestiorako, eta, sendabelar gisa, baina zikutaren antza handia du. Eta urtero dago jendea zikuta infusioa edaten duena, bere aplikazioak esan diolako hori azenarioa dela. Eta, hau akats larria da. Eta holako akats larriak ez daude gutxi. Orduan, ez jakina garenean, sendabelarren gaian, sendabelarrak ez dira bat eta bi edo 45 liburu batean jasotakoak, askoz gehiago dira, eta hankasartzeko arriskua edo probabilitateare oso handia da. Orduan, ikusten dugu Plantnet dela ezagunena, baina Plantnet argazki asko dituen base bat besterik ez da. Flora Inkognita aplikazioa adibidez, landarea ezagutzeko ondo dago, informazioa aurkitzeko, izen zientifikoa eta bere edadura ezagutzeko ere bai, zerbait gehiago da, baina honek ere akats margin desentekoa dauka. Inaturalist ere ondo munduko biodibertsitatea ezagutzeko, hau naturalista eta biologoentzat interesgarria da, hemen animaliekin ze interakzio duen aipatuko digu, baina niretzat jakintza soil mailan gelditu da, jakintza esan nahi dut, landarean inguruko ezaugarriak edo historiak ezagutzeko, baina horrekin gero erabilera konkretu bat egingo badugu eta ahotik sartuko badugu edo azalean ipini, mesedez etzazue egin aplikazioak esaten duen horretan oinarrituta. Adiez, botanikaz ikasteko, zuhaitzetaz ikasteko arbolap biperekin hori ez dago bat ere gaizki, baina hemen ez gara erabilera terapeutikotan sartuko, ez? Orduan ikusten dugu, Plant Snap, Nature ID, hauek ez direla desegokiak, baina hemen ez gara ari inola ere aplikazio terapeutikoen esparruan. Ta nik ikusten dudan eta nozitzen dudan arazoa da, intoxikazioena, Plantnet gehien bat zabaldu eta edatua dagoelako, eta jendeak hori erabiliz, hanka sartu duelako itxu-itxuan, konfiantza erabatekoz, eta gero hori larrutik pagatu. Orduan, zerrein beharko genuke, argazkietan oinarritu, Wikipedian ipinezazue izen zientifiko izen botanikoa, argazki base ziurra izaten du Wikipediak, deskribapen botanikoak zehatzak dira, eta ikasi bertan landarea ezagutzen deskribatzen. Eta, identifikazio irteerak egiten direnean, baitare gure arteko harremanak sustatu, eta, pertsonen bidez eta behaketaren bidez ikasi. Eta ez hori itxu-itxuan delegatu batetik gu behaketa gaitasuna galtzen ari garelako, eta gero arrisku potentzialak handiak direlako, eta esango nizueke telefonoan geldituko zaizuela toki gehiago aplikazio bat kenduta. Menda bikoitza, 2 astelenean behin argia.eusen. Gaurko gomendioa, edo aholkua estarria zaintzeko sendabelar nahasketa batena izango da. Izan ere,
bereziki negua eta neguko hotza izaten da, ez? Estarriaren alako etxai, askok esango diazue, San Blasetan, ez? Badugula erremedioa, lokarria estarrian ibilita. Ia, nik hori ez dinat ezagutzen. San Blasetan, bai, Abadiño. Lokarria estarrian. Estarrian lokarria ipintzea, eta, lokarri hori ibiltzea, gero lokarri hori zu ematea, eta hau otsaila hasiera dun, eta dun neguaren bihotza nun baitez, eta hotzarekin, eta nik gehituko nuke hotza gehi kalean hitz egitea, gehi oiuka hitz egitea, gehi edari hotzak izotz dunak, alegia edatea negu bizian, dena lagungarri, Garbine. Dena lagungarri, baino beste batek esango dit bai, eta ni ari naiz banku sukursal batean lanean, berogailua topera ipinitat, estarria lehortu egiten zait, berezikin neguan, ez? Ahotsa. Eta hemen ahotsarekin ari gara lanean, eta izango zarete irakasleak, hau entzuten ari zaretenak, edo gidak ahotsarekin lan egiten duen jendea, eta askotan ahots hori ozen, erabili behar duena. Zer esanik ez, bertsolariak, abeslariak, ahotsak krak egiten badie, lanak ere krak egingo dienak, Nola zaindu, ez? Nola zaindu. Nola prebenitu askotan. Bai, hemen asteko eta behin esan beharra dago, arnasketa egoki badela garrantzitsua, ahotsa berotu egin behar den zerbait dela, eta hau ezagokigula guri. Hori foniatra bati dagokiola, eta foniatra baten gana ahotsarekin lan egiten badugu, behintzat bizian behin joatea gomendagarria dela. Hemen bio gaitun, foniatraren. Bai, egon gaitun, bai. Bai, konsultati pasatakoak, eta horri bere lekuan behar zaio. Baina, jakin baditugula sendabelar bat baino gehiago, eta bat baino gehiago diodanean, lan ezberdinak egingo dituzten landaren kombinazio bat behar dugula. Hau da, formulazio bat, estarria zaintzeko. Estarria euskeraz komplexua duen. Hori galdetu behar ninan, nik irakurri ninanean gidoia, estarriarentzako gomendio bat, eta nik nire artean ahotsarentzako balio ote du. Nik ninan lotu estarria ahotsarekin. Niretzat ez duen berdina estarriko mina izatea, edo afonika egotea momentu batean, posible duen afonika egotea estarriko minik izan gabe. Ados. Orduan nik bereizten dizkinat eta etzakinat gomendio hau bientzako den, ahotsarentzako den bereziki. Bientzako dun. Zergatik, euskeraz estarria ahotsari deitu izan zaiolako. Baina aldi berian estarria zintzurra, ez? Badelako baita arnasa eta jatekoa pasatzen zaigun zulo hori. Baina hor bazagon beste kontu bat esaten dena ez dela estarritik abestu behar adibidez, ez? Bai, beheragotik abestu behar dela. Orduan ahotsa beste lekuren batetik ateratzen ote duen? Ahotsak estarriaz gain badizkin beste eremu batzuk, resonantzia egiteko eremuak, bai? Gauza den euskeraz estarria ahotsare deitu izan zaiola, eta nik ondo gogoan zeukanat, bertsolari bategatik, horrek etzuen mikrofonorik behar, haze estarria, ez? Eta bertxotarako behar dira bi gauza, ez? Mikroa asmatu aurretik ari naiz, gure aitonaren kontu bat. Behar dira bi gauza, zer esana edo abildadea eta estarri ona. Hau da, estarri apalekoa, ahots mehea edo, gaur egun baxuko katua esango genukena, hori duenak ez zuela balio bertxotarako, ez? Ez zaiolako entzuten. Orduan, ikusten duen estarria esaten dugunean, ahotsaz ari garela baita ere. Hemen, erremedio hau, ahots kordak zaintzeko duen, baina baita ere faringea, laringea zaintzeko, eta hemen ja, fisikoki kokatzen ari gaitun, estarria deitzen zaion eremu horretan. Denetik behar dinagu, batzutan ahots kordak zaintzea duen, baina beste batzutan hidratazioa, lubrikazioa zaintzea duen, edo mukirik ez izatea, edo lehortasunik ez izatea inola ere, askotan marranta horrek ekartzen duelako, edo antura, hemen antura baldin badaukagu eta inflamazio baldin badugu eta ganglioetan zerresanik ez, infekzio badugu edo zornea, horrek estarria itxi ingo zigun askotan da horrek mina, eta hor ahots kordak adibidez ondo egotea zion. Hala ere, ahots kordak oso tenkatuta, oso nekatuta eduki eta gainerantzeko ezaugarri guztiak ondo izateare bazion. Orduan, pixka bat denetik behar denagoen infusio honekin. Lehenengo eta behin makilgoxoa ipintzen denat. Eta makilgoxoa regalizak badin baretzeko ezaugarria eta estarrirako erabili izan dinagu. Hala ere, esan behar dinagu, tensio altua duenak ez ipintzeko. Hau hipertensorea delako.
Ezkaia ipintzen dinagun, niretzat negua izan da badelako estarria babesteko sendabelar interesgarria. Eta batez ere ikusita guri ahotik, sartze zaizkigun ahoa badun kutsadura potentzialen eremu handi bat, bai jatekotik, bai edaritik eta bai airetik ere, ahoa babesteko erabat badun ezkaia. Aldi berean mukiak bere lekuan izateko eta oditeria hori dena garbi izateko, ez? Ahotsa bea zaintzeko mendaskia erabiliko dinago, eta hau den landare bereziagoa, izen botanikoa idatzita ipiniko dizuegu, baina Sisimbrium officinale da. Eta abeslarien landarea deitu izan zaio, hau operan abesten duen batek esan zidan, Italian ibili den guztietan ipini diotela, galdetu gabe. Abestera atera aurretik, infusio bat, basokada bat edaten zuela. Eta bukatutakoan, ohartzen zela, asko zobeto zeukala ahotsa. Orduan, bereziki ahotsarekin lan egiten dugunok, beharrezko dugun landare hau dugu. Oso gutxi direlako ahots kordentzat hain espezifikoak diren landareak, eta hau belarten datan saltzen da. Euskeraz mendaskia. Gero pinu edo izei pujak ipintzea gustatzen zain niri, horrek duen erretxin horrek bereziki mintzak babesten dituelako eta indartu. Eta hain zuzen, askotan badugulako erabilian poderio, zalako, desgaste bat, alako neke bat, eta batzutan, ahotsa asko esaten diate, ikasturte haseran ondo dauka, baina ekainera arrastaka iristen naiz, ez? Edo hitzaldian haseran ondo, baina bukaeran ahotsak gallito famoso horiek, ez? Gauza raroak ite ditu nire ahotsaren jabe ez naiz. Mintzek duten estres hori da, erabilerak eragiten duena. Bordarako ez dago bat ere gaizki. Eta gero niri gustatzen zait malba ipintzea edo plantaina, lehen hitzein berri dugun plantaina, bietako edo zein, eta zenbait pertsonak biak. Hau da, lehortasuna bada arazoa, hautsa dagoen eremu batean hitzein behar badugu, guk geuk lehortzeko joera baldin badugu, mintzak askotan ikusten dugu lehortzen hasten direla batzutan adinarekin, beste batzutan urik estelako edaten, beste askotan menopausian mintzak mehetu eta lehortzen hasten badira, estarrikoak ere lehortu daitezke, errexago. Hori bada arazoa, biak ipini. Eta hartara, malbarekin 5 landare lirateke, plantainarekin 6 egin dezakegu, bate arazori gabe. Denak lehortuta, denak kopuru berean, nahastu denak, eta, estarria bare, garbi, hidratatua, eta ahots kordak bereziki zainduta izateko infusioa litzateke hau. Neguan otorduz kanpo edatea ona litzateke, gune zaratatsuetan, hautsez betetakoetan indarra inber badugu estarriarekin hortarako ona litzateke, hori egiten ari garen bitartean termon eraman eta edatea, bertsolari, abeslari, olako entzat, izlari entzat, aurretik edan eta ondoren edan, nik aurretik asko edatea ez du gomendatzen txixagura izan dezakegulako, akaso egunean zehar edan, lehenagotik, eta ondoren edan, eta, besterik ez. Esan beharko nuke baita, immunosupresorea den botika hartzen duenak ezkairik ez lukela hartu behar, hau, immunitatea estimulatzen duen landare bat delako. Gainerantzian, bestek ez dutelako albo ondorio edo kontrakotasunik, eta edonork edan dezaken infusioa dugu. Eta betiko esango dugu, zehatz mehatz gomendionen urratsak eta zein sendabelar erabiltzen diren, dena webgunean argia.eusen idatzita aurkituko duzu, beraz, espazarete iritsi apuntatzera, lasai. Ederki, eta honegin, edaten duenari, balio diezaiola. Argiaren podcastak. Podcast hau libre eta doan zabaldezakegu Argiaren komunitatea osatzen duten milaka lagunek proiektua diruz babesten dutelako. Zuk ere kazetaritza independentea babestu nahi baduzu, egin Argiako kide.